Igo ditugu ikasleak, erabiltzaileak Moodlera, eta orain eramango ditugu euskaltegietara. Behin euskaltegian daudenean, bakoitzak aukeratuko du bere ikastaroa eta sartuko da bere paseitzarekin, da bar. Baina guk eraman behar ditugu lehenago euskaltegietara. Horretarako, joango gara gunearen kudeaketara, erabiltzaileak sakatuko dugu, eta erabiltzaile erakiketa masiboak. Hemen agertuko zaigu ikasle guztien zerrenda. Orain 16 bakarri daude, baina gertatu daiteke 100ka egotea. Orduan hor aukeratu beharko ditugu. Interesatzi zaizkigunak, eraman nahi ditugunak momentu honetan, esango dugu, bai? Hauek direla. Eta orduan, berago, aukeratutako erabiltzaileekin zer egin, gehituko hortera, eta joan sakatuko dugu. Hemen agertuko zaizkit, aukeratutako ikasleak, eta orduan, hemen aukeratuko dut euskaltegia, edo ikasgua. Adibidez, hauek Aranara, edo Aranan kokatu nahi ditut. Gehituko hortera, eta jazta, konproba dezagun egin duen. Horretarako, guneren hasiera, Gasteiz, Arana, eta hemen, kohorteak, hemen klikatzen badugu, hemen txedo, Horrek esan nahi du, erabiltzaile hauek sartzen direnean, bere izen eta paseitza sartzen dutenean, zuzenean, joango direla Aranara. Eta orduan bertan aukeratuko dute dagokien ikastaroa.